Mila, mila, zorion, Bastero. Zoriona, Bastero. Que 20 años no es nada. Urte un askotarako. Zoriona, Bastero. Zoriona, Bastero. Uno. Zoriona, Bastero. Zoriona, Bastero. Eta milioi esker. Arabatik ere, zorionak Bastero, beste 20 urtez, bueno, gauzak antolatzen eta kaina ematen jarraituko duzuelakoan. Besarka destu bat. Zorionak Bastero! Eta, bestela ondo. Hemetxe gaude, okene eta ni neu, Mikel. Zorionak Andoaindarrak Bastero kulturgunearen urte muga dela eta. Urte batzu pasa dira Maiza zinema itxi zenetik, horrelaxe umezurz gelditu ginen Andoaindarrak kulturarloan. Kostata bai, baina azkenean lortu zen Andoaindarrak auditorium bat edukitzea. Bertatik, bertara, herritik eta kanpotik sortzen diren kultura egitasmoak plazaratzeko. Bastero zaharrean egin genuen zeremonia AGRT Andoaingo Gazte Rupturisten taldea osatzeko. Gerora Andoaingo Gazteen Etxea izango zena. Guretzako Basterok badu esan nahi berezi bat, eta noski Bastero herri honetan eta makina bat filma, emanaldi, kontzertu eta erakusketa ikusi ditugu, eta nola ez, bertan kontzertuak eman ere. Beraz, zorionak eta eskerrik asko Basteroko kulturguneko langile eta irakasleei. Bota ximorra! Bota ximorra.